Bueno, lehen dago, zer hon dizotu zen, San Juanak, solo guztizetan egin San Juanak eta egin ziren. Eta zelan iten zen duen, atzina zelan ospatuten zen duen San Juanak? Gaur egunez, ebe egiten ziren, hiri eta zerak, beste patanak, Bai. eta horrek gorda egiten ziren. Bai. Igezkoek aurten gorako gorda. Bai. Eta igezkoek aurten erre. Bai. Hiri batute patanak eta Bai. batute gorda dut ziren, da gerarek segitu dut ziren, da gaur egunez erre. Erre egiten ziren. San Juan, nik ez gogoan, gure lapurrik ez horrenik ez badago oderrek ez, hola bez. Bai, kanta egiten zen duen. Kantatu saldo egin zuen, saldo egiten zen duen? Solo bako txien, ze txoat, eskuete, eskukatxo handi bat eruen, da emo zuete, agerra, solo gehienetan egiten zen. Osa, zue solo guztietan egiten zen duen? Solo goto zen, landa goto zen, soluen. Bai. Egiten zen, hartuek eta garizek eta behin ditzeko guztien, zer zen zaten da. Eta gero, San Juanetan bere kantaten zen duen? Zue egiten zen duenean eta? San Juan, arrotzabikolkuen, beste bi altzuen, zorginik eta lapurrek erre, hartuek eta garizie gorde, viva San Juan da!